Joan den astean, labek behin eta berriz eskatute hezkuntza sailak deitu zuen mahai negoziatzaile batera. Gu pentsa gendun itxaropena zabalduko zala metraje jaisteko, lan osasuna hobetzeko, formakuntza, soldata, funtzioak, beste gainontzeko sindikatuak, ELA komisiones eta UGTek ez dutela onartu. Eta harrigarria da, zen gainontzeko kolektibo guztietan, bai irakasle mailan, bai heziketa berezian eta bai partzuergoan, haurreskolan, bai mailak zabalik daude eta hitzarmen berrira lantzen dabiz. Gurean, feminizatu eta prekarioan dauen kolektiboan ez dute zabaldu nahi. Zergaitik, konbokatute gaude ekainan 18 mahai-tekniko batera, non administrazioak ekarriko ditu kolektiboko datuek, perfilek, adinak, eta abenduaren 31 baino lehen eskaintza egin beharko zala, eta horretarako gu proposamenak helaraziko dugu aztertuta gero datuek, baina pentsatzen dugu gauza bia batera landu daitezkela. Bat, lan hitzarmen berrirako proposamenak eta lepa proposamenak ere. Gora lab!